Hala da. Hasi gaitezen orduan, ja. Goratzeagatik lehenguneko rolloa gaur ordu batean jarraitu behar duguna. Hau ikusteko izan zen. Ikusi genuen silizioaren egitura, kristalinoa, nola dopatu genuen, hor fosforo eta boro antzeko beste atomoekin ere egin dezakegu. Eta gero elkartu genituen, epa, agurtu kamarari, hasi dugu grabatzen. Gero elkartu genituen, eta ikusi genuen zer gertatzen zen hor mugan, elektroiak eta zulutxoak elkartzen ziren, karga batzuk ioi batzuk sortzen ziren, eremu elektrikoa, eta gero bi harriko eskorroiek polarizatu genituen zuzenean, P materialari iturri baten mutur positiboa, besteari negatiboa, elektroi gehiago, zulotxo gehiago, eta hasten zan gidatzen arazuri gabe. Eta alderantzizko egoeran kontrakoa gertatzen zen. Elektroiak urruntzen ziren, ene aldean, zulutxoak bestean, eta tartean sortzen zen hor esi elektriko hori ez duela guztien pasatzen intensitatea. Orduan, gaur ikusi behar dugu geometria. Ikusi behar dugu zenbaki, ze neurketak edo, ze dimensio izan dezaken gure PN juntura horrek ideia bat izateko, diodo bat diseinatzerakoan edo egiterakoan, fabrikatzerakoan, oso garrantzitsua izan behar da ere gero transistoreentzat. Beraz, hasi behar naiz izenburua jartzen, kasu honetan, 1,3,4, PN junturaren geometria, edo egitura. Eta errepaso pixka bat egin behar dugu, lehenguneko eskematxoa jarri behar dut. Esan dizuen bezala, PN juntura hori diodo bat izan behar da. Hemen anodoa P material izan behar da. Eta pixkatxo bat simplifikatu dut struktura, hemen atomo gutxiago jarrita. Hemen izan behar ditugu zulotxoak sartzen dituzten atomoiek, boro adibidez, zulotxoak sartzen dituztela. Hemen, N aldean, hemen fosforoak sartzen genituen, elektroiak sartzen dituztela, eta hasi behar dugu polarizatzen alderantziz, jarraitu behar dugu alderantzizko polarizazioakin. Hemen gertatzen dena balio behar izan behar dugu berrikusteko, zer gertatzen den. Diodori alderantziz polarizatzen badugu, jarri behar diogu hemen mutur negatiboa, hemen positiboa. Eta honi deitu behar diot V-in, baina ez sarrerakoa, baizik eta tentsio inbertsoa. V-in minus mas. Orduan hemen gertatu behar zena zan, hemen genituen zulotxo horiek erakarrita sentitu behar dira mutur negatibo horrekin, eta orduan onutza etorri behar dira, hemen izan behar ditugu gehienak, mutur positibo honek erakarri behar ditu hemen dauden elektroiak, beraz, gutxiago izan behar ditu, eta alde honetan adibidez, eta atomo utzi dituen elektroi horiek, utzi behar dute ioi horiek positiboa kargatuta. Eta hauek elektroiez betetzen direnez, mutur negatibo ontatik etorritakoak, hauek negatiboak. Hau beratzen, orekan gertatzen zena, baina kasu honetan, pila hau daukagunez, oraindik handiago da gune hau. Inbertsoan gaude. Eta hemen hasi ginen grafikoki aztertzen hemen gertatzen zena, eta ditugun datuekin kalkulak eta barra egiten, da berriz jarri behar ditut. Ja. Karga ikuspegitik, hemen irudikatzen badegu ardatz honetan kargaren ardatza, hemen ikusten dut ditugu ioi positibo pila bat, positiboak, horrelaxe, suposatu dezagun uniformeak direla, hurbilketa honetan, karga positiboak, hemen berriz ioi negatiboiek ditugu, elektroiekin sartuta, beraz, funtzionatzen dute ioi negatiboak edo karga negatiboak bezala. Konzentrazioa kontrolatzen dugunez horren ondo, posible da jakitea zenbat karga daukagun hor. Eta hemen, daukagunez elektroiak sartzen dituzten kopuru horiek, bidertzen badegu elektroiaren kargarekin, maila hori izan behar dugu. Berriz hemen, antzekoa, ezagutzen dugunez, boro edo zulotxoa sartzen dituzten elektroi kopuru hori bider bakoitzaren karga, maila hori izan behar dugu, kasu honetan, negatiboa. Eta karga horiek daukagunez, hemen eremu elektriko bat sortzen da, norabide horrekin, arutza. Eta hemen gauzen formula erabili genuen kalkulatzeko karga kopuru honen arabera izan behar dugun eremu elektrikoa. Hortan genbiltzan.
Eta Gaussen formulak hauxe esaten zuen. Ditu gurean horlaxeko kargak, hartzen baldin badegu, bialegunean ez duen oso argi esan. Gauzek esaten du, hartzen baldin badegu superficie itxi bat, azalera itxi bat. Eta hasten banaiz hor karga sartzen, superficie itxurretan karga sartzen badut, karga horiek eragiten duten eremu elektrikoa integratuta azalera guzti horretan, hau falta zan lehengunea, azalera guzti horretan, da berdin, hor barruan daukagun karga neto osoa, bider permitibitatea horrelaxe. Bider bat zati permitibitatea. Orduan hartzen baldin badego azalera bat, izan daiteke kubo bat, eta hasten beha arutza sartzen, kalkulatu dezakegu nahi dugun eremu elektrikoa, baldin badakigu hor barruan geratzen ari diren karga horiek direla eta. Orduan, suposatu dezagun hemen, eremu elektrikoa uniformea dela, karga hauek ere uniformeak direla, orduen integrazio hau kubotxo den laukitxotan egin behar dugunez, uniformeak baldin badira, integral hau horrelaxe simplifikatu dezakegu. Hau beratu behar da, bider azalera, kubo horren azalera hola vertikalki hartzen badegu arutza pasatzen, bider azalera hori izan behar da berdin, barruan sartzen ari garen karga kopuruaren berdinera. Hori mugitzen badegu horrelaxe, kalkulatzeko, Ixaren arabera, hemen barruan izan behar dugun karga kopuru guzti hori izan behar da. Daukagun karga, bider konzentrazioa, NA edo nahi duguna, biek izan daitezke. Eta hori daukagunez, hiru dimensiotan, hori daukagun karga kopuru guztia izan behar da. Konzentrazio hori, bider elektroiaren karga, bider volumen hori dela. Azalera, bider isa. Sartzen badegu nutzaino, volumen hau izango zen. Azalera guztia, bider isa. Gehiago, isa handiagoa, eremua handiagoa. Hemen, azalera jaten dira, eta geratzen zaigu. Eremu elektrikoa izan behar dela, isaren arabera goraka joan behar da. Hau sartzen dugunean, hau izan behar dugu. Minus horrekin hau goraka joan behar da. Nutzaino, hemendik hasita integratzen. Gero, karga hauek kontrakoak direnez jarraitzen badegu Gaussen superfizie hori sartzen, orduen hori baliogabetu behar dira karga horiek eta hasi behar da murri izten. Horrelaxe. Lineala izan behar da. Piko bateraino. EP. Hau, piko. Hau da gertatzen ari zena, bai inbertsuan eta bai orekan ere. Zer erlazioa daukagu? Eremu elektriko honek orain, eremu elektriko bat baldin badaukagu hor potentzial bat izan behar dugu. Hemen sortzen den potentzial hori, kondensadore bat bezala dago kargatzen hau. Kondensadore batean kargak betetzen dira bi eroaleetan, bi metaloietan. Kasu honetan kargak daude materialan bertan, baina kondensadore baten funtzionamendua da. Eremu elektriko hori sortzen da, eta hor potentzial bat ere sortu behar da. Eta zer erlazio dago? Gu sartzen ari garen tensioarekin, almin inbertsuan, eta hemen sortzen den potentziala, berdinak izan behar dira. Honek eragin behar du, kondensadoreak egiten duena kargatuta dagoenean. Honen tensioa berdintzen duenean iturrira, hortxe dago egoera egonkorrean, eta hemen berdinak gertatu behar da. Beraz, biziko gauzatxoa hori jarri behar dugu. Sartzen gari garen tensioa inbertsuan, pixkat gauza lotzen joateko, dira berdin, junturan inbertsuan daukagun potentzial hortara. Orduan hortxe hasi behar galotzen gu egiten ari garena, bertan sartzen, barruan gertatzen ari denarekin. Zaren, galdera, harago joateko, hemen gabiltzan materialetan, elektroietan, hau bai, guk sartu dezakegu. Baina ze lotura dago, guk egiten dugunarekin, kontrolatu dezakegunarekin, barruan gertatzen ari diren gauza guzti hauetan. Hau da, zer eragina dauka, guk sartzen ari garen intentsitate horren, tensio hori, zer eragina dauka zehatzago, hemen txedokagun eremu elektriko horretan. Hau da, adibidez, zer eragina dauka zuzenean, tensio hori, hor daukagun eremu elektriko horren maksimo hori, eta baita ere,
Claro, hau horrekan zegoenean eremu elektriko txikiago zen. Hau, tensioa handitzen badegu, hau handitu egin behar da. Osea, zer razio dago? Ez bakarrik. Piko horrekin baizik eta forma honekin. Zer razio dago dimensio hauekin. Zenbat daukagu hemen, zenbat karga negatibo daukagu, eta ze luzeran daude, ze XP esaten badiogu, eta honi XN, ja, hor saiatu behar gara lotzen egiten duguna, gertatzen denarekin, eta ja, dimensioekin. Zer egina dauka tensio horrik, eremu elektriko garen pikoarekin, eta hor gertatzen ari diren dimensioiekin. Bale, USA horrela urbildu dugun ez da nahiko zehatza dela, esan dezaket, osea, uniformatasun hau eta bar, hementxe, junturan, izan behar dugun tensioa, izan behar da, eremu elektriko honen integrazioa. Hau da, esan dizuet nik, sartzen garen tensio hau, izan behar dela junturan daukaguna, eta eremu elektriko hau karakterizatu dugunez, horiek izan behar dira berdin, eremu elektrikoaren integrazioa. Hor daukagun, eremu elektrikoa integratzen badegu, potentzial hau kalkulatu ezakegu. Eta ikusi dugunez, nahiko forma uniforme hauek dituztenez, integrazio hau hemendik atera dezakegu grafikoki. Integral hori hemendik grafikoki egin dezakegu. Integral hau egin dezakegu. Integral hau, eremu elektrikoaren integrala. Ardatz honetan, hiruki honetan izan behar da, azalera hau. Azalera hau. Eta azalera hau zer da, pues, lauki bat, EP bider hau, osea, EP bider dimensio hau zati bi, zeren hiruki badelako. Orduan, grafikoki ikusi dezakegu, EP bider azpiko dimensioa, dimensioiek, zati bi. Bueno, badaukagu lehendabiziko lotura, gure laborategia sartzen duen tensio hori, eta hor barruan gertatzen ari denarekin, baina hemen hiru aldagai oraindik. Bale, bestalde ere, eremu elektrikoen forma zehatza atera dugu gauzeri esker. Eta lehen gugunean ere, honen malda kalkulatu genuen. Honen derivatua egiten badego, honen derivatua egiten bagenuen, atera zitzaigun, honen derivatua izan behar da, hau dela, isa gabe. Ati epsilon, bider Q, bider konzentrazioa, edo alde batean edo bestean, bider hori. Beraz, maldari badaukagu, hemen gertatzen ari denaren arabera. Kasu honetan, malda hau izan behar da, negatiboa, bat zati permitibitatea, bider Q, bider N donor. Eta beste honetan, positiboa, bat zati epsilon, Q, bider NA. Guztio, badakigu, malda. Badakigunez, eta hau hiruki hau denez, malda izan behar da, hau zati hau. Malda, adibidez, hemen ezkerrean da, hau EP zati XP. EP zati XP. Dala berdin, balio hortara, bat zatie, bider Q, bider NA. Eta beste aldean berdina gertatu behar da. Malda, EP zati XN, eta berdin bat zatie, bider Q, bider ND. Bale, grafikoki gabiltza gauzak egiten, eta horrein egin berdu dena da, bakarrik hemendik, EP bakantuz da. EP bakantuta daukazue. EP bakantzen badegu hemen, bat zati epsilon, bider Q, NA, XP. Beste ekuazio bat. Lotzen dituela, behar ditugun aldagaiak. Eta kasu honetan, eremu elektriko horren pikoa, bat zati bider Q, bider ND, bider XN. Bale, grafikoki. Potentzialaren formula erabiliz, gauza da, hauexek, orain, grafikoki edo aritmetikoki lantzen baldin baditugu, posible izan behar ditugu bakantzea behar ditugunak. Orain nire duten mendik bakantzea. Hau, honen arabera, hau, honen arabera, eta hau, honen arabera. Hoixe da helburua, orain arte, horregatik gabil rollo guzti hau egiten. Nik egiten dutana, zer egina dauka horretan. Eta hau ez dugu egin behar, emaitza jarri behar dizkizuet nik, formula potolo batzuk direlako. Eta horrela segatu behar zaizkigu. Azten bagauek aritmetikoki lantzen
hemendik honutza, tensio bat sartzen dugunean inbertsoan, dopatuta daukagun PN juntura batean, izan behar dugun eremu elektrikoaren pikoa da berdin, hau dena, elektroaren karga, zati materialaren permitibitatea, bat zati konzentrazioak, bider sartzen ari garen tensioa. Errobi. Hemen txaukagu. Materialaren ezogarriak, guk dopatu duguna, eta nahi sartzen digun tensio horrek sortu behar digu piko hau. Ja, eta gauzagarriago ikusten ari gara. Ez daude gauzan astuta. Hau ulertzeko ondo dago, baina hemen bakandu dugu. Egiten duguna eta gertatzen ari dena. Eta, bueno, iruki honetan kalkulatu behar dugu ez bakarri pikoa, baizik eta beste bi puntu horiek. XP, posible da hemendik bakantzea, eta XP antzeko formulatxo batia. Bi, permitibitatea. Zatiku, hauek dira ikasi beharko, lasai. Bat zati NA, bat gehi NA, ND, bideru behin, errobi. Eta Xen antzekoa. Bi permitibitatea, zatiku, eta orain NA berdean ND, bat gehi ND, zati NA, eta bider ubein. Gauza da, badaukagula. Eremu elektriko hori kalkulatu dezakegu oso zehazki, dopaketarekin eta sartzen ari garen tensio horrekin. Hoxe zan helburua. Eta bueno, jake hauek hemen ditugunez, aztertu behar ditut bizkatxo bate funtzio hauek beste modu batera, bale? Hasi benez berriz jartzen eremu elektrikoaren grafika. Isa, eta hasi benez pentsatzen bakarrik, hau ez dago ez teorian ez zinun, eta bakarrik ulertzeko grafikatxo hauek. Zer gertatzen da? Sarrerako, tensio inversori handitzen badut. Zer gertatzen zaio eremu elektrikoari edo forma horri? Begira, bai pikoan, iruki horren pikoan eta zabalera horietan, tensioa dago proporzionala. Errorrekin, baina proporzionala. Beraz, tensioa igotzen dugunean, eta gutxi gora bera hemen teorikoki ikusi dugunaren arabera, hau handituta, karga gehiago, eremu elektriko gehiago, bale, logikoa da. Tensio hori handitzen dugunean, eremu elektrikoa handitzen da, eta baita ikusten duzue, XP eta Xen hori, eta Xen horiek handitzen dira. Beraz, hasiko eginda tensio inberso batekin baina ez oso altua, hori laseko eremu bat izan dezakegu, handitzen badegu ubein, hau gora joan behar da eta hau zabaltzen, hori laseko zerbait, adibidez, hori dago gertatzen. Eta zergatik gabiltza hau egiten? Diodo bat, diseinatzerakoan, bere luzera izan beharko da nahikoa hau gertatzeko, horregatik gabiltza hontan. Bakarrik diodo horren luzera, badakigu dopatzen, badakigu elkartuz, diodo baten funtzioa egiten du, baina ze luzera eman beharko diogu, pues hortan gabiltza. Tontakeia hori egiten gabiltza, pentsatzeko zer egin. Kuriositatez orain, aztertu dezagun, koloreak. Zer gertatzen den dopaketarekin. Zer eragina dauka dopaketa formula horietan? Zer gertatzen da orain? Dopaketa handitzen badugu. Gehiago dopatzen badugu edo gutxiago. Ikusi zenuten oso erraza zela hori egitea. Pues badirudiola intuitibozki pentsatuta hemen dopaketa gehiago baldin badago, karga gehiago ordena handitu behar dela. Eta formulak horrela esaten digute. Begira, hau, bi horiek oso handiak baldin badira, hauek oso txikiak. Txikia gehi txikia. Bat zerbait txikia, handia. Beraz, dopaketarekin, intuitiboa den zerbait gertatzen da. Handitzen da. Aldiz hemen, begira, suposatu ezagun, dopaketa handia dela eta biek berdinak. Hau da bat bi.
zerbait oso handia. Bat zati zerbait oso handia, oso txikia. Dimensioak murriztu egiten dira, dopaketarekin. XP eta XN txikitu egiten dira. Hau da, asko dopatzen badegu gure bene juntura, gure diodoa, tensioa sartzen diogunean, horrelaxeko zerbait gertatu beharrean, gertatu behar zaigu, ez dakit, dimensio txikiago batzutan, eremu handiago bat izan behar dugu. Hau izango zen horrelaxe, eta horrelaxe adibidez, eta ez dakit. Eta horrelaxeko zerbait, dopaketa handitzen badugu, hori gertatuko zen, dopaketa handituta. Ja, bagabiltza ulertzen gure diodan zer gertatzen ari den. Bale, eta zer, hau zertarako. Eta horren geratu berzegu azkeneko parametroa. Bagabiltza, PN juntura horiek, eremu elektrikoa sartzen, dopaketarekin handiago izan daiteke, tensio inbersoa handia jarri dezakegu, baina mugatuta egon behar da. Material honek, silizioak, jasan dezaken eremu elektriko maximo bat dago. Hori karakterizatuta dago. Eta silizioak badauka jasan dezaken eremu elektriko maximo bat. Zer esan nahi du? Silizian bat daukagu eremu elektriko potolo-potolo bat, ondi bat. Gertatu behar da hauxe. Bere atomatan ditugun lotura kobalente horiek hartu behar dute energia eremu elektriko ondi hortatik eta apurtu egin behar dira. Osea, elektroiak ez dira atera behar bakarrik beroagatik edo radiazioagatik, baizik eta eremu elektriko hau baino altuago baldin bada atera behar dira. Eta ez bakarrik hori. Ateratzen den elektroi hori, eremu elektriko horretan, hasi behar aziztu bidean. Jo behar du beste elektroi bati eta topo eginteko energiarekin ugare askatu egin behar da. Efektu abalantxa bat bezala sortzen da. Hau, baldin badaukagu, silizioan, izan behar dugu. Lehenbizikoa, Zener efektua. Zener efektua. Eta gero elektroi horiek ateratzen direnean, topo egiten dute, gehiago askatzen dituzte, abalantxa. Euskaraz nola da abalantxa? Abalantxa efektua izan behar dugu. Orduen, gidatzen hasi behar da berriz. Bale. Demagun, eremu elektriko maximo hori hementxe dugula. Hoxe dela. Max SI. Bale. Orduen, orain. Osa, Emax SI ezaguna dela, materialaren balio bat eta neurtuta dago. Emax SI. Eta begiratzen zuen. Eremu elektrikoaren maximoa lotuta daukagu honekin. Beraz, balio ontako ere kalkulatu dezakegu ze tensio zehatzarekin gertatu berzaigu hori. Guazigia V-in igotzen, tiki, baina egon behar da maila bat, honek, eman behar digula, Emax SI. Kalkulatu behar dut hau. Eta deitu behar diot, breaking tensión de ruptura, edo austura tensioa. Ia zer ezabatu behar dut, bale? Bai. Igual hemen bertan jarriko dut. Bai, hemetxe bertan. Osa, formula hortan, hau sartzen baldin badut, kalkulatu dezaket, CV-in daukagu austura horri. Eta hori, bakantzen badegu, geratu behar zaigu, beste formula bat. Simpleago, baina bat zati bi, bider permitibitatea, zatiko, dopaketak, bider, eremu maximo hori berbi. SI berbi. Vale. Xa, haunditu dezakegu, tensio hau, baina, honuntza elegatzen bazaigu, ja, hasi behar zaigu gidatzen atzera. Behar bada hori da nahi duguna, edo behar bada hori ez da nahi duguna.
Eta hemen ailatzen gea, ja, konpromezu erabaki batera hartzea. Suposatu nahi dugula, diodo rectificador, artezle bat behar dugula, rectificador. Diodo artezleak. Hauek ez ziren sartzen zener. Hauek jasatzen zuten inbertsuan tensio oso altuak. 1200 jasan dezakete, zeren egin behar dugu lana, 100 tensiotan. Osea, artezleak behar dute, hauek behar dute tensio haustura altu bat izatea. Hau da, horiek behar dute kontrako tensio hori igotzen joaten garenean poliki-poliki hotzea. Eta ez ailegatzea horretza, poliki-poliki. Orduan zer egiten da? Zer egin dezakegu? Gutxi dopatu. Gutxi dopatu ez? Hori da, gutxi dopatu. Gutxi dopatu hauek txikiak izateko, eta hau handiago izateko. 1200. Gutxi dopatu, VBR handitzeko. Dopaketak txikiak. Horren eraginez, eremu elektriko hori txikia da ere bai, ez? Hori da. Gutxi dopatzen badugu, eta tensio igotzen badugu, tensioa igo ala, poliki igo behar da. Geldi. Baina, hemen aztertzen badugu, gutxi dopatuta, gertatu behar zaigu honen kontrakoa. Gutxi dopatu, hau jeitsi, baina hauek, ahonditu behar zaizkigu. Honen ondorioz ere, dimensioak ahonditu egin behar zaizkigu. Hau formula bitatik atera gozan besterik ez, lasai. Horrek esan nahi du, luzeagoak egin behar izan behar ditugula, diodo artezleak. Eremu elektriko handi bat jasateko arazori gabe. Bale? Gauza da, material hori, luzeago baldin bada, zer gertatu behar zaigu? Erresistenzia handiagoa izan behar du. Ikusi zenuten silizioak errestibitate handia zeukala. Naiz eta dopatuta ere, hori murrizten genuen, baina hala ere altua zen. Beraz, horrek eragin behar du ere, erresistenzia handia izatea. R totala, pene junturaren totala, zela alde bakoitzaren erresistenzia, hauen formulak ere atera genituen, altuak izan behar dira. Horrek eragin behar du, diodorik gidatzen dagoenean, resistentzia igual handiegia daukala. Gu beti ereduan hartu dugu 0,6 zazpivoltio erosten direla, baina gutxiago dopatzen badegu, hori handiago izan daiteke. Osea, on dagoenean, okerrago aritu behar da. Orduan, konpromezu bat bilatu behar dugu, kasu honetan. Badakigu, nola? Handitu hau, artezleak diseinatzeko, baina resistentzia hori orduan konpromezu bat aurkitu behar dugu. Vale. Aldiz, zener diodoak, hauek nahi dugu onutzaile gatzea. Hauek nahi dugu onutzaile gatzea eta pasatzea, gorri hori dagoen bezala. Zer nahi dugu tensio honetatik gora gidatzen hastea. Zener diodoen kasuan nahi dugu VBR bajua izatea. Laborategian 1,5 voltioko zener tensioa daukagu, 2,5, 5, 10, oso tensio bajuak. Hortarako zer egin behar dugu? Egin behar dugu. VBR hori handitzeko. Hauek handitu pila bat. Hauek oso handia baldin badira. Hau oso txikia eta oso txikia. Dopaketari jolastu behar dugu. Eta dopaketa handia egin behar dugu. Kasu honetan, hori ikusten duzuen bezala, eremu elektrikoa handitu behar da, maksimo hortara ilegatu behar da, eta zener hasi behar da gidatzen. Abalantxa eta zener gertatu behar da, eta gune duguna hasi behar da gertatzen. Hori badoka zerbait txarra? Bueno, dimensioen kasuan, dimensioak ere txikitu egiten dira. Formula horretatik ikusten ez dekezue, hau handituta dimensioak txikitzen direla, baina hau ez da gara gauzmena, hori positiboa da. Hau txikiagoa baldin badira, gai baldin badia fabrikatzeko, oso erresistentzia txikia izan behar dute, beraz, zener bat diseinatzeak hasi erraxago, hobeto. R totala ere, bajua izan behar da, hau txikiak direlako.
Ok, ederki. Arrazoa izan behar da, hau diseinatzea. Orduan zerbait egin beharko dugu ingeniari bezala. Orduan, hemen gehiago dugu aztertu behar. Baina hemen bai, bale? Diodo arterzle bat diseinatzeko, UVB altu batekin, ia zer egin dezakegu. Orain, ezabatu behar dut dena. Eta atal honen izenburua oharretan horrelaxe daukazu. Diodo artezlearen geometria. Geometria. Bueno, hemen ikusten dugu konpromesu bat behar dugula. Praktikara altua behar dugu. Hau egin dezakegu, baina arazo hau daukagu. Orduan, tarteko balioren bat erabili dezakegu. Zerbait, ezberdin egin behar da. Iztakit gogoratzen duzen, silizioa dopatu genuenean, erresistibitatea ezberdina zala zulotxoak genituenean edota elektroiak. Elektroia daudenean, horiek bihurriagoak dira, azkarrago mugitzen dira, eta N materialaren erresistibitatea bajoago zen, hobeto bidetzen zuten, hobeto eroaten dute. Beraz, egin behar duguna da, bakarrik jaitsi behar dugu dopaketa N motatako aldean. Hau egin behar dugu txikia bakarrik. Zeren erresistibitatea naizta jeitsi, kasu honetan okerrago izango zen. Konpromisua hor bilatu behar dugu. Hau murriztu, zeren bere erresistibitatea ez da horren txarra, eta hau mantendu altua. Horrela, zer izan behar dugu. ND txikia. ND txikia. Hau altua. Osea, bat zati inbersoa, hau desagertzen zaigu. Beraz, txiki horrek agindu behar du diodoaren diseinuan. Formula orokorran bi paketak behar ditugu, baina hau handiago egiten badugu, bakarrik balio horrekin diseinatu dezakegu. Beraz, guk nahi dugun, guk behar dugun, UVBR altu hori diseinatu dezakegu paketa honekin, gutxi gara bera, Bueno, nahiko zehatza da, baina formula hori bider, E zatiku, epsilon zatiku, bider, bat zati ND, bestea desagertzen delako. Inbersoa txikiago delako. Max silizio. Behar bi, da? Bai. Simplifikatu zaigu. Eta berdinak gertatu behar zaigu beste formula txauekin. Horain egoera, hau da. Diodo artezlei horrela egin behar digu. Eta tontak egiago, sartzen baldin baditugu hemen eta hemen, jakiteko jode, ze luzera izan behar duten bi aldeak, horrela simplifikatu behar zaizkigu. NA, bueno, azten bazarete hemen aritmetikoki, hau sartzen bada honitza, NA gehi, NA berbi, zati ND oso txikia, hau izango zen oso altua, gehi bat oso altua, geratuko zen NA berbi, zati ND, pasatzen da gora, gauza da, hoi sartzen baldin badituzue hurbilketa honekin, horrela segiratu zaizue. X-N, hau da, N aldean behar dugun dimensioak luzera, geratzen da, gutxi gora bera, besteak enduta, bi permitibitatea zatiku, hemen nola izango zen, hau txikia, altua, bueno, gauza da, bat zati ND, bider BR. Bat zati ND, bider VBR. Hori justo austura tensio horretan, behar bi. Beraz, diodoaren N materialen, N harriko eskorroren luzera, LN, daukazue, izan berko da, hau baino altuagoa. Ondo funtzionatzeko. Berriz, P motatakoa. P badakizte oso dopatuta dagoela, hau txikia dela, hemen aritmetikoki egiten baduze formulak,
zer gertatu behar zaigu? Eske P aldea oso dopatuta dago. Hor txiki atera behar da. Eta formula, aritmetikoki hor egiten badituzue kontuak, hor laxe geratu behar zaizue. Bider, LN. Osa, hor laxeko espresioa geratu behar da, LN izan daiteke, eta hor laxeko geratu behar zaigu. Honen luzera, dala luzea, bider, zenbaki txiki bat, zati zenbaki handi bat, berbi. Osea, hau, LN baino txikiagoa da. Osora, LN baino txikiagoa da. LP, hau baino altuago izan beharko da, baina hau baino asko ze txikiagoa da. Honengatik, aritmetikoki hau gabiltza egiten bakarrik. Beraz, diodo arterle bat behar dugunean diseinatzea, bere geometria horlaxeko izan behar da. PN juntura bat izan behar dugu. PN juntura bat izan behar dugu. Diodo arterlea. P eta N bi materialak izan behar ditugu, baina P oso txikia izatearekin nahikoa izan behar da, normalki dopatuta, balio normaletan, eta N materialan oso gutxi dopatu behar dugu. Lortzeko, hemen barruko eremu elektrikoa, hemen junturan, forma hau izan behar du. Hau mandan bai da isa, hemen badino kague. Zer izan behar dugu? Hau oso dopatuta baldin badago, gora azkarriko behar da. Hau txikia da, eraz, hau asko azkarriko behar da. Berriz hemen dopaketa txikia daukagunez, kontrakoa gertatu behar da. Hemen horrela segit jaitsi behar zaigu. Eremu elektrikoaren forma hori izan behar da, diodo artezle batean. Hau izango da LP, hau LN, luzerak. Hala ere, azkeneko gauza. Bale. Hau gutxi dopatu dugu, elektroiekin dopatzen delako, hauen erresistibitatea hau baino hobeagoa da, baina ez da horren ona oraindik. Zer egin dezakegu oraindik diodo honen konduktibitatea edo erresistentzia txikia izateko gidatzen dagoenean. Horlaxe daukagunean bide hori erraz pasatzeko, oztoporik gabe pasatzeko. Oraindik jolastu dezakegu beste parametro batekin. Hemen dimentsioekin gabiltza, baina zabalera zer? Erresistentziak. Zabalagoak baldin badira txikiagoak. Eta hor ez daukagu mugarik. Diodonen erresistentzia gehiena izan behar da N materialarena. Rn. Hau kalkulatu benuen, eta zan bat zati, zer zan? Q, bider mugikortasuna, elektroien mugikortasuna, bider dopaketa, bajua, orduan hau altua, baina hau zan erresistibitatea. Erresistentzia osoa da. Daukagun luzera, LN, kalkulatu dugula, zati, zabalera. Eta hor askatasuna daukagu. S, zabaleroia handia egiten badago, pues erresistentzia murriztu dezakegu. Bale, orduan ingeniari bezala, hauexek izan dira hartu ditugun erabakiak, hau lortzeko, eta gero hau handia egitea. Konpromesua hori izan behar da, diodo artezle bat diseinatzeko, laborategian erabili behar dituzuenak diseinatzeko. Zen kasuan batera erazurik ez. Oso txikiak egin ditzakegu, erresistentzia oso txiki izan behar da, eta tira. Eta, bueno, ez dakit. Hau jarri dudanez, igual itxiko dugu Zener diodoaren geometria. Hau bihartuntakia bada, baina Zener geometria. Hemen bakarrik konturatza. Zener batek nahi dugu haustura tensio hori bajua izatea. Bere funtzioa hori izan behar delako. 5 voltiotan apurtu, tensio hori mantentzeko, eta lehenguneko aplikazioak egiteko. Hori egiteko, zer egin dezakegu? Dopaketak handitu. Honek zer eragina dauka? Zer eragina dauka? Pues, eremu elektriko altuak izan behar ditugu. Bale, arazorik ez. Hori da nahi duguna, onutzaile gatzea. Gainera, hori handituta, dimensioak txikitu.
Bale, hori ez da arazoa, fabrikatzeko aukera baldin badaukagu. Eta gainera, erresistentzia txikia izan da. Beraz, zener, diodoak, petrol klasiko zerbait izan daiteke. Oso txikiak eta P eta N eta oso dopatuta dauden materialak erabiliz. Piskat bien izenburuak erabiltzeagatik. Gero ariketa bat egin behar dugu, lasai. Eta igual, ikusiko ditugu ze formula diren garrantzitsuak. Eta ze balio errealekin, ze dimensio zehatzak atera zaizkigu, ze dimensio praktikoak. Horintxe ez dakizu, hau disinatzen badegu ez dakizu edo paketarekin, hau zehatera zaigu. Milimetro bat, zentimetro bat, mikra bat. Ikusiko dugu, oso txikiak, nahikoak izan behar dira. Lortzeko diodo bat. Hau edo zener bat. Orain bildu dezagun PN junturaren portaera guztia grafikoki. Elektronikan sartu ditzagun guzti hauek VI grafikan. PN junturaren edo diodoaren VI grafikan. Bat hiru bost. PN junturaren kurbak. Kurbak, edo ezaugarriak, edo kurba ezaugarriak, edo grafikoki, edo nahi zuena. Venga. PN juntura dala diodo bat, hemen ID jarri dut. ID. VD. Eta sartu ditzagun. Hemen ikusi ditugun gauza guztiak. Zuzenean polarizatzen badegu PN juntura hori, elektroiak, zurotxoak elkartzen dira, hor mugan hasten dira errekombinatzen, gehiago sartzen dira, errekombinatzen dira, orduen intensitatea pasatzen da. Intensitatea pasatzen da, gutxi gora bera, horreziko forma esponentzialarekin. Oso dezimatxo batzukin, oso intensitate altuak lortu ditzakegu. Eta honen formula zehatza, aztertuta materialaren portaera guzti hau, empirikoki ezagutzen da. Eta da, hauxe, ID da berdin. Parametro bat, IS, bider portaera esponentzial bat. VD, zati parametro bat N, dala bat silizian eta bi germanioan, bider tensio termikoa, direla 26 milivoltio, ken bat. Esponentzialki oso asko onditzen da, tensioarekin. Hori, portaera, PN juntararen portaera delata. Gauza da, gidatzen dagoenean, materialen erresistentzia dukagula ere bai. Beraz, naizta teorikoki gertatzen den gauza guzti hau. Hauxe izan, sartzen baldin badugu hemen, materialaren erresistentzia, RP eta RN gidatzen dagoenean, rotxe jarri ditudan formula horiek, izan behar dugu hau, baina, joder, malda handia goxoarekin. Beraz, errealitatean, hau izan behar dugu. Hemen eman behar digun tensio diferentzia honek, dauka erresistentzien eragina. R totala, zala RN, gehi RP, eta honi, pues materialaren erresistentzia esaten zaio, R-mat. Hori dela eta, pues, handiago. Gutxi dopatzen badegu, hau horrendik laxego izango zen, hor dago konpromesua. Zener diodotan hau txikiagoa, pues, hori da ideia. Eta gainera, bale, oso erraxak fabrikatzeko. Asko kontrolatu ezakegu paketa, baina fabrikatzerakoan
egiten dugu diodo pare bat, eta ateratzen dira ezberdinak. Hemen ere badaude fabrikazio tolerantziak. Orduen, teorikoki hau, dopaketaren arabera hau espero dugu, baina fabrikatzerakoan hor sortzen diren erroreak eta tolerantziak eta bar, benetazko erantzun tartea, pues horrelaxeko zerbait. Tarte bat. Fabrikatzaileak tarte bat ematen dute. Eta hoxe, fabrikazio tolerantziak izango ziren. Fabrikazio tolerantziak. Hala ere, kasu guzitan, materialaren erresistentzia dela eta fabrikazio tolerantziak direla eta gutxi gora bera 0,6 voltio eta 0,9 artean izan behar dugu diodorik gidatzen nahiko ondo. Osa, voltio bat baino gutxiago aldu behar dugu gidatzen da baina. Naiz eta hemen fabrikatu, hemen edo eta erresistentzia horrela izan, beraz dezimatxo batzuk jarritzen dugu izaten. Fabrikatzaileak ere bemarretik dute beste parametro garrantzitsu bat. Noiz arte gidatu dezake diodo batek? Horba dakizue, berotu egin behar zaigula. Elektroi horiek topo egiten atomoekin eta bar, bero bezala bihurtu behar digu energia, berotzen joan behar zaigu, eta silizioak ere baduka temperatura muga maksimo bat. Hemen fabrikatzaileak esan behar digu. Fabrikazio tolerantzia hauek, tarte hau, baina ez sartu honi forward aurreraka tensio hau baino gehiago. Materiala berotu behar zait, eta silizioaren temperatura maksimoa, max silizio, 175 grado zentigrado. Beraz, horrekin lotuta dagoen intensitate maksimoa, emango digu fabrikatzaileak, ziren hortik gora, berotu behar zaigu, eta hor ja, erreko zitzaigun. Berdina gertatuko zen, inbertsuan gidatzen dagoenean. Goazen orain bestaldera. Bestaldera oraindik, inbertsuan, formula hau baliagarria da. Eta esponentzial honetan, hau, batera bihurtzen denez, edo, hau batera joaten denez, hemen, izan behar dugu. Formula hori da, oso intensitate baju bat hemen. Teorikoki hau da, IS, inbertsuan daukagun intensitatea balio negatibo entzat, daba parametro hori. Oso bajua, 10 ber minus bederatzi, 10 ber minus 12 ingurukoa, oso bajua. Horregatik irudikatzen dugu zirkuito ireki bat bezala. Eta, pasatzen bat dimagea, eremu elektriko maksimo hortatik, hemen hasi berda berrize, gidatzen. Hemen ere maldatxo bat izan behar dugu, erresistentzia txoren batzuk ere izan behar ditugu, fabrikazio tolerantziak ere izan behar ditugu, horreziko fabrikazio tolerantziak ere izan behar ditugu, eta hemen VBR. Diodo artezletan, hau oso hemen dago, atzeraka dago. Eta tensio horrek erre behar digu diodoa horrutzaile batu arte. Hemen ere, intensitateak erretzen baldin bat digu materiala, fabrikatzaileak eman behar digu, IZ zenerraren maksimo bat. Inbertsuan hortik ez pasatu. Temperaturaren ondorioz erre behar nahizelako. Beste apuntitxo bat, horretan hause daukazue. Hemen oraindik beste zerbait gehiago gertatzen da. Fabrikatzaileak ere eman behar digute, hause eman behar digute. VD, ID, gauza guzti hauek, materialen erresistentzia, fabrikazio tolerantzia direla eta, baina ere bai, diodo horrek ozten badegu, edo mantentzen badegu bere temperatura bajua, gidatu behar du horrelaxe. Baina berotzen bada, edo berotzen badegu, asko zehobeto gidatu behar du. 100 grado. 100 grado eta jartzen bada, asko zehobeto gidatu behar du. Beraz, hauek ere sartu beharko ziren hemen. Beti mantendu behar dira tarte txiki batean, baina temperaturaren ondorioz ere, jakin ezazue, temperatura handitzen bada,
intensitatea handitzen da, hobeto gidatzen du. Temperaturarekin, hobe, eroaten du, da? Uste dut horrela da. Eta ja, hemen bai. Hemen bai daudela gauza guztiak. Pene junturarena, erresistentzien materialak, fabrikazio toleranziak eta bar, eta balio garrantzitsunak. Lehengunean ere esan dizen, diseinatzerakoan aplikazio bat, aukeratzerakoan diodo bat, aukeratzen da horrelaxe. Gure aplikazioan daukagun intensitatearen maximoaren bikoitza hartzen dugu hori. Gure aplikazioan bat daukagu 2 amper, pues 4 amperekoa. 10 amper, 20 amperekoa. Eta kasu honetan, bieren VPR, bieren mantendu beharko dugu gure aplikazioko tensioiek mantentzea, baino bajuagoa, diseinu irizpide bezala. Tamen berdina. Eta gu zertan gabiltza diseinatzen rollo guzti hau total zertarako, gero hurbiltzeko gure dioda, zirkuito ireki batekin, zirkuito ireki bat, 0,7 voltioko pilatxo bat, eta VBR pilatxo bat zener dagoenean. Hurbilketa hau gabiltza egiten, ereduekin. Urden, atxeden bat egingo dugu, gero ariketa pare bat egingo ditugu, simpleago, bale?